Induz manifestazioak, autobuse Etxebarri etorteko, botazioak Etxebarri etorteko, da zepastan da. Oin segiti ez da ailegetan metroa Etxebarrira. Da diputazioak ez dago kategoririk ona ekarteko metroa, osea autobuse? Nik usten dut, autobus hau ez dala pasako, parke erditik ez da. Pasako dala, parke ondo ondauna, kotxea pasatzen diela, ez da. Metroa eukitarena eta intermodal batean eukitarena be hori postasunenako izan behar dauela, ez? Ez gatazkarako edo problemak esartzeko nire ustetan. No hemos participado en ningún momento en este proceso que ha durado casi 2 años y medio y entonces el ayuntamiento pues, se ha visto abocado a tomar decisiones que quizás sean impopulares.